berrogeita zortzi ordu baino gutxiago falta dira hauteskunde hauen emaitzak ezagutzeko. Baina emaitzak ezagutu baino lehen mezu hau bidali nahi dizuet. Zorionak berriro, zorionak aritu zareten guztioi, zorionak parte hartu duten militante eta simpatizante guztiei. Oztopo guztien gainetik urte luze hauetan egin duzuen lanagatik eta borrokagatik erregimena kolokan dagoelako. Berriro zorionak! Injustiziari aurre egin diozue eta behin baino gehiagotan erregimenaren ostikoak jaso dituzue. Hala ere, ozenki esan behar diegu Nafarroa gorria, berdea, morea, zutik dagoela. Eta orain, haiek urduri badaude, hogeita lauan kezkatuta egoteko milaka eta milaka arrazoi emango diegula. Haize berri bat dator Iruñera eta haize horrek dakarren aldaketa geldi ezina da. Igande honetan, hamarkadetan, espero izan dugun eguna dator. Une historiko bat. Guztion artean idatzi behar dugun historiaren kapitulu bat. Euskal Herria Bilduren aldeko papeleta bakoitza, boska bakoitzak, hurbiltzen gaitu apur bat gehiago guztiok amesten dugun Iruña horretara. Gora Euskal Herria Bildu! Gora Iruña!